Gipuzkoako Foru Aldundiak 22 milioi zuzenduko ditu zailtasunetan dauden enpresei laguntzeko. 13 milioi lurraldean trakzio diren enpresen erreskaterako izango dira. Diru laguntza hauek krisiaren aurkako Gipuzkoako planean jasotzen dira. Krisiaren kontrako plan honek dauzkala ardatz nagusi diferenteak, 4 ardatz nagusi dituela, baina helburu nagusia dela Gipuzkoako enpresei babesa eskaintzea. Hori dela gure helburu nagusia. Lagundu Gipuzkoako enpresei erronka berrietara egokitzeko. Hori izango litzateke enfoke nagusia. Foru Aldundiak 100 milioi euroko partida bat onartu zuen krisiaren aurkako plana garatzeko. Enpresei laguntzeaz gain, planak beste 3 ardatz ditu. Herri lan eta azpiegituretako inbertsioa bultzatzea, zailtasun bereziak dituzten kolektiboi laguntzea, lan munduan txertatzea sustatuz, eta zientzia, teknologia eta berrikuntza esparruetako azpiegituretan inbertitzea.